inzentroa triangeluaren beste puntu nabarmen bat da. Goazen erdikariak marraztea. Erpina jartzen badut, zentroa, bat eta bi, biak dute distantzi berdina. Orain, horrela egiten badut, lortzen dut, jakitea, nun elkartzen diren. Erdikaria. Angelu honen beste erdikaria bilatzeko, berdin egingo dugu. Ertzean jarriko dugu, bat eta bi, distantzi baina direnez, jarriko ditugu orain hauek, bat, eta hau izango da, angelu hau bitan zatitzen duen beste zuzen erdi bat. Eta hirugarrenak puntu hortara iritsi behar du. Ondo egin badugu behintzat. Basiko gera. Bat eta bi. Bat eta bi. Eta elkartzen badugu. Ikusten dezuen bezala, hiru zuzenak puntu batean egiten du. Eta I jarriko diogu inzentroa delako. Goazen ikustea inzentroa ondo kalkulatu dugun. Badakizue, hiru aldeak ikutu behar ditu. Eta ez du pasa behar. Hori izango izateke bat, bi eta hiru. Goazen ikustea ondo egin dugun. Puntu hau oso nabarmena da, zergatik? Zirkunferentzia egiteak zesan nahi du? Puntu hau alde guztitatik distantzia berdina dagoela. Zirkunzentroa zegoen erpinetatik distantzi berdinera, inzentroa dago alde guztietatik distantzi berdinara. Gero arte, ondo izan!